Bueno, Javi, hemen Behoti Bardenderen aurrean ikusten zaitugu, aurkitzen gera, eta zer da gaurkoan hemen montatuta daukezuna edo jendei erakusgai daukezuna? Bueno, hemen daukagu ikusten da bezalaxe, Jura markako kafetera superautomatiko bat, da kafetera berezi bat, porque ikusten dugu bezala, berak txikitzen du kafea momentuan, eta gure gustoko kafe egite edo. Bai kafe hutsa, kafe esnea, ebakia, nahi ditugun kafe mota guzik, baita ere infusioak, eta bar. Nagusiki, kafetera honetan, kapsulatako kafeterarekin konparatuta, da, kafea asko zen merkeu atatzen dela. Badaude marka pila bat kapsulatan, eta kafe bakoitza atatzen da 35 bat sentimotan. Hemen estimatuta dago, kafe bakoitza atatzen dela 10 sentimota, edo 10 sentimo azpitik. Gainera bentaja, guk aukeratzen dela nahi duen kafea. Marka, mota edo herrialdeko kafe mota. Ikusten dugu kafeteraren itxura ere nahiko modernoa dela, eta dendaren atarian izan da, jendeari atentzio edo deituko dio, ezta? Bai, jendea erakartzen du, kafe goxo egiten du, jendea ikaragarri gustatzen ari zaio, baina pasatzen da baita ere, egun hoitan krisia dela eta prezioa esaten diogunen, aipatzen diogunen kafeteraren prezioa, pixkat bildurtu egiten da, ezta? Bueno, gogoratu baita ere, kainak 27tik uztailak 4era, bitarte hortan zozketatuko duela Jura markako N5 modelo kafetera. SMS bat bialdu barra dago, Tolasako kanalera, 28 kanalera, eta besterik ez. Kontu dut benetako kafetera zoragarria dela.